ziklo hau ja urte asko da mazki, eta, bueno, antolatzeu, bai diputazio eta udaletxeun partetik, baina antolatzitu ez deman egizondoan arduratzea pixket ze jende ekarri. Normalin kanpotiken ekartzitu organistak, baina gero beti zailatzea herriko zehose ipintzen, bai korue, organistak, edo solistak, edo... Eta oin pare bat urte, lehen urtin, hobeto zan da, komentau ziren, behaien nola daukaren talde bat, kabit hau, nahiz ebera beheke parte hartu guztako litzei bela, eta urtiken hasi zan pixket, eta ezkaginon ez duan egizondoi, parte hartzeko goguen eukela, eta baietz. Eta horrexe hasi ginen, proiektu moruko honekin, eta urte bete honetan ongea, pixke konzertu nahi behire, ensaiuek eta lan egiten. Azkenien organo romantikoa da, eta orduan pixketa ginen behitzen repertorio alditik ze egin behikien, eta orduan lehenengo zatile da oso romantikoa, merezigarren mendekue da, eta gero ja bigarrengo zatile gaur egungo musiki da, garrengo mendekue, gehi onda bat, eta orduan hor ja abesti batzuk egin izan pianun akompainamentukin izan arren, organukine ondo moldatzea. Eta ez dape beste misteriek. Normalien, bai Jose Estrandezenaki, beste koru batek lagunduz, bai beti izan da, normalin ez dugu egiten bakarriken. Jose Estrandezena eta bilok elkarren konzertu baten hartze du parte normalian. Eta gero, konzertu horren barrun, oteo koro bat, solista bat egai, bilion izan dien, eta hola normalian. Konzertu formatuen organukin emate den lehenengo aldinetako bat izango, baina dano da geu esperientzile bai hemen Loiolan bai azpeitin beste eliza batzutan organukin kantabizen deu, eta bereziki hemen Loiolan azken aldinen itziarrekin boda batzutan dare abestu izan du, orduan, hortik aurrean ikusten sortu zala holako formato bateko kontzertu egiteko idea. Danon partetik egon da lan handile egin deu gure aldetik, gure musika eskolan guzti guen lokalien ensaio egin ditugu, organistik bere partetik eta gero nuizin behin juntatzen jungea lantzen eta publitzen juteko. Nik uste guretzako hori nola lehenengo aldiledan tipo ontako kontzertu bat emate duguna, lan aberazgarria izan dela guretzako nik uste. Zela, alde batetik dazkeu meretzigarren mendeko obra frantzez batzuk, eta gero organukin partekauta eta alternauta inglesez beste 20. eta 21. mendeko beste obra pare bat. Animatzeko etortzeat, benetan oso kontzertu erra izan.